2022ko azaroaren 22an, izan genuen batzorde honetan bertan agerraldi bat Amara Berriko auzo elkarteko kideena, eta bertan nahiko argi utzi ziguten Euskotrenen trenek Amara Berri auzoan sortarazten dituzten zaraten aurrean, zein zen haien proposamena, eta nik uste azpimarragarria dela haien proposamena ezela lurperatze indiskriminatu bat, ezta? Tarte osoan. Nik uste oso ondo bereiztu zutela Morlans eta Anoeta arteko tartea eta Anoeta eta Loiola arteko tartea. Alegia, Errondo pasealekua eta Zorroaga pasealekua. Uste nahiko argi esan zutela, beraiek ikusten dutela lurperatzea Morlans eta Anoeta tartean, aprobetxatuz merkantzia saihesbiderako egin behar diren obrak, eta beste tartean, Anoeta eta Loiola artean, hor zailtasun teknikoak ere beraiek onartzen zituzten, ezta? Nik uste nik ere azaldu nituen, nahiko zaila dela, bizitza honetan ia dana da gauzagarria, ez diru askorekin, baina ikusi behar da ea onura eta kostoen arteko erlazio hori logikoa den, eta segurazki Anoeta eta Loiola arteko lurperatze bat teknikoki eta diru aldetik oso zaila da, zeren besteak beste, badaude bi elementu garrantzitsu, batetik Adif edo Renferen trenbidea Lubaki batean sartuta dago ETS-ren trenbidearen azpitik, eta beraz hor lurperatzeak ekarriko luke asko jeistea, eta gero gainera, urrengo geltokia ekialdera begiratzen, ETS-rena dago gora, goratzen da Loiolako geltokia, zeren zeharkatu behar du errepide bat gainetik eta gero zeharkatu behar du Urumea ibaia gainetik. Beraz hor, maldaldetik zailtasunak badaude ez baldin bada egiten sekulako obra, eta horrexegatik auzotarrek ere ikusten zuten soluzio hori lurperatzearena tarte horretan etzela bideragarria, eta esaten zutena zen, hor beste motatako soluzio bat bilatu behar dela zaratak apaltzeko, ezta? Eta gu ere bat gatoz horrekin. Ez zuten zehaztu zer izan behar den soluzio hori. Esi akustikoak, pantaiak, estaltze partziadak, estaltze osoak, zerbait. Beraz, laburbilduz, Errondon lurperatu eta Zorroagan estali. Estali ulertu modu zabal batean. Hori izan da auzotarren eskaera, eta hori defendatu genuen EH Bildutik Donostiko udalbatzan, 2022ko maiatzean, bertan egon zen mozio baten eztabaidan, hori ere aipatu genuen hemen azaroko agerraldi hartan, eta okerrez banago, EAJak eta PSek ez zuten gaizki ikusten aukera hori. Alegia, Errondon lurperatzearena eta Zorroagan estaltzearena. Baina, bada espada, EAJ eta PSren artean, adostu zenuten zuzenketa bat mozioari, eta planteatu zenutena izan zen Jaurlaritzari eskatzea azterlan bat, hiri integrazio hoberena bilatzeko, ezta? Zonalde horretan etzen esaten zonaldea, ezen zehazten non, esaten zen modu zehazgabe batean azterlanak aztertu behar zuela herritarrei trenak eragiten dizkien arazoak. Hori ere salatu nuen hemen azaroan, alegia udalbatzan lortutako akordioa etzela batere zehatza. Beraz, eskatu zen, azterlan bat esan bezala trenak alik eta kalte gutxien sortarazteko esan gabe non. Eta zehazgabetasun horren ondorioz, gure ustez, eta azaroko agerraldi horretan ere esan nuen, ETSek lizitaziora atera zuen azterlan hori, baina ze gertatu zen, bakarrik lizitatu zuela Morlans eta Anoeta tarteko azterlanarena. Utzi zuen alde batera beste tartea. Utzi zuen alde batera Anoeta eta Loiola artekoa. Horregatik ekarri dugu gaur, legezbesteko proposamen hau ona. Eta nahiko legezbesteko proposamen zehatza da. Eskatzen diogu Jaurlaritzari, Donostiako Morlans Anoeta tarteko trenbidearen hiri integraziorako alternatiben azterlana idazteko lizitazioa, azaroan atera zuena, zabaldu dezala, sartzeko beste tartea ere bai.
alegia Anoeta eta Loiola tarteko trenbidearen hiri integrazioa. Ez dugu esaten zein izan behar den azterlan horren emaitza. Ez dugu esaten zehazki zer egin behar den, lehen aipatu dut. Uste dugu arazo akustiko bat dagoela eta azterlan horren emaitzatik, emaitzatik ondorioztatu beharko litzatekeela zer den hoberena. Eta hor teknikarien balorazioa ere beharko litzateke. Baina, nahiko argi daukaguna da, azaroan lizitatu zena ez nahikoa dela. Ez dela nahikoa, ze bakarrik saiatuko da konpontzen Morlans eta Anoeta arteko arazoa. Ikusten nahiko evidentea dela bitarteak osotasun batean aztertu beharko liratekela, ezta? Eta uste dugu ez garela bakarrak hori defendatzen dutenak. Nik uste, abenduaren 20an Donostiko udalbatzara eraman genuen hemen defendatzen ari garen proposamen berdina, eta aipatu behar da, azkenean mozio hori aurrera atera zela, nahiz eta hasiera batean, eta hemen ere, gauza bitxi bat gertatu zen, eta da EAJak eta PSek bakoitzak alde batetik zuzenketa bana erregistratu zutela, ez dena oso ohikoa, udal gobernuko bi alderdiek zuzenketa bananduta aurkeztea, eta zuzenketa horietan, saiatzen ziren gure ustez nahazten azterlan hau, guk eskatzen genuena zabaltzea Anoeta eta Loiola arteko azterlan hori, Loiolako herriberetako aldageltokiaren obrekin, ezta? Loturaren bat egon daiteke, ze azkenean azterlanak kontuan hartu beharko luke noski hor obra bat egingo dela, baina gure ustez batak ez du besteak entzen, ezta? Alegia, guke oso argi utzi nahi dugu hemen, Loiolako herriberetako aldageltokiaren proiektuaren aldekoak garela, zalantzari gabe, uste dugu oso interesgarria dela intermodalidadea planteatzea puntu horretan Euskotren eta Renferen arteko zerbitzuen artean, eta, egia esan ere, proiektu horrekin daramatzagu urteak eta urteak, eta, badirudi orain azken hilabetetan mugimenduak egon direla, eta espero dugu ondo bukatzea, baina uste dugu proiektu horrek ez lukeela, atzeratu beharko arazo akustikoek sortarazten duten ezin egona eta horren aurrean hartu beharreko neurriak, ezta? Anoeta eta Loiola artean. Esan bezala, nik uste eta aipagarria da baita ere, udalbatzan aipatu zena, PSren partetik, Duñike Arrizabalaga andereak esan zuen, ezin dela kontratu bat sinatu ondoren kontratu hori aldatzea, ezta? Baina, kasu honetan, okerrez bagaude, lizitazioa azaroan atera zen, egia da, esleipen proposamen bat dagoela, baina esleipena ez da oraindik efektuatu, kontratua ez da sinatu okerrez bagaude, gutxienez kontratazio publikoaren webgunean ez dago publikatuta, atzo konprobatu genuen bezala, eta zentzu horretan uste dugu, ekartzen dugun proposamena aurrera eraman daitekela, eta esan bezala uste dugu oso proposamen egingarria dela. Nik uste eta aipagarria dela, abenduan bozkatu zela Donostiko udalbatzan horren alde, bai EAJak, bai PPek eta baita Podemosek ere. Gaur Podemosek eta PPek osoko zuzenketa bana aurkeztu dute, eta nik uste errepikatzen dutela guk eskatzen duguna azterlana zabaltzearena, baina gero bakoitzak gehitzen dio puntu bat gehiago, antzekoak direnak, ezta? Proposatzen dituzte behin-behinean neurri batzuk hartzea. Eta guk ez ditugu gaizki ikusten, baina uste dugu itxaron beharko litzatekeela azterlanari. Alegia, iruditzen zaigu pixka bat, azkarregi joatea, ja neurri batzuk hartzea, eta aldi berean azterlan bat eskatzea, ezta? Gainera, hitz egiten ari azterlan bat, egin daitekena 6-8 hilabetetan. Gutxienez, azterlan lizitazioan esaten zen epe maksimoa 8 hilabetekoa izango zela, ezta? Beraz, uste dugu, hobe litzatekela itxarotea azterlan horri, ondoren neurriak hartzeko, dirua birritan ez gastatzeko aldaketak egin beharko balira, ezta? Orduan, bi zuzenketa horien aurrean guk prekauziozko
bueno, jarrera bat hartuko genuke eta esango genuke ez dala oso prudentea ja neurri batzuk hartzea itxaron gabe azterlanaren emaitzari. Eta, bueno, EAJak eta PSek ez dute zuzenketarik aurkeztu, ez dakigu hori seinale txarra ala ona den, baina espero dugu koherentzia bat mantentzea Donostiako udalbatzan abenduan bertan bozkatu zenarekin, eta espero dugu ateratzea aurrera gure legez besteko proposamena, oso zehatza dena eta esan bezala eskatzen duena, aztertu daitezela zarata arazoei aurre egiteko moduak, ez bakarrik Morlans eta Anoeta arteko tartean, baizik eta baita ere Anoeta eta Loiola arteko tartean ere.